Gorka, zuretzako puntua. Euskal Herritik kanpo biziko bazina. Bizitza enuke izango, oraingo berdinean. Eta sentituko nun bertan errimina, kanpora joateko nik ez daukat grinean. Eta Edurnerentzako, hitza gehien ez bertsoa hamarreko handian osatzeko, elkartasuna da. Elkartasuna. Publiko hauxe tokatu zaigu, gaurkoan nahiko iztuna. Eta txalokin jarri didate, arpegi paren isuna. Nere ustetan saio hauxe da, politia eta txukuna. Bertxolarien artean behintzat behar deu elkartasuna. Maia, bakarkako gaia nahi dezu neurri eta doinuan bertso osatzeko, zuk eta zure familiak Saharar kanpamenduetan bizi duten egoera ikusirik bertako aur bat zuekin bizitzera ekartzeko erabakia hartu zenuten. Bia eta pasa ondoren gaur bere herrira bueltatzeko ordua iritsi zaio. Zuk eta zure familiak Saharar kanpamenduetan bizi duten egoera ikusirik bertako aur bat zuekin bizitzera ekartzeko erabakia hartu zenuten. Bila eta pasa ondoren gaur bere herrira bueltatzeko ordua iritsi zaio. Marokoarrek saharauiei eman zieten isuna eta aurtxo bat ekarri gendun argitu nahian iluna. Berak gustora pasatu ditu bai gaua eta bai eguna. Ederki asko ibili gera egin da gure laguna. Alere pozik dijoa bueltan aurtxo txiriko ordaduna. Areak ere ez duelako estaltzen han maitasuna. Estaltzen amaitasuna.